Iker, zuek uztartzen dituzue rapa eta elektronika. Bai, batez ere, ez da? Batzuk gehiago bai, ez? Bai. Metala, batez ere, roka. bai, batez ere. Bueno, disko berri badaukagu hemen esku artean zuen hirugarren lana da, Ultravioleta izena du, eta bueno, gu behintzat bazter guztietan ari gara ikusten eta entzuten eta nabaritzen revolta permanenten presentzia. Zer kontatu behar diguzu edo zer eskaini behar duzu, disko berri honetan? Ba, printzipioz energia pilo bat. Egunak hasteko disko ona izango zen. Bai, esnatuta berehala jartzeko hietako. Uste dut bai, pila bat energia dagoela diskoa, diskografia osoan zehar nahiko talde energikoa garela esango nuke, eta horretan be bai, hori, energia da nitzate hitza edo. Disko landua gainera, besteak beste kantu bakoitzeko ekoizle batekin aritu zaretelako lanean, ez? Bai, hori izan hasierako ideia eta pixkat beldurra genuen, karo, 8 produktore ezberdin, bakoitza kanta bat ekoizten, pixkat arriskua zegoen bertan, baina bueno, azkenean emaitza oso ona izan da. Pampi, gazte kuadrilla hau hemen ikusita zer pentsatzen duzu, zer datorkizu zuri burura? Eske begiratzen diozu rola, jo. Bai. Guain ari naiz konturatzen zemaiz sartu naizen. Zein da, egia, hau mutiko bikaina die eta seurazkire bere musikala izango da. Eta gogoratzen zait, horteik pastu girela ere, eta guain aukeri entzuten ere plaza hartuko dugula. Hauek ere hartuko dute, ez duk daukazun esperientzia, Pampi, halako batean. Asko falta zaigu hori bai. Aitor, revolta permanent izena, nondi dator? Ba, revolta permanente izena dator Luis Jacken, ez? Dokumental batetik. Eta, bueno, azikeratik hone biak hartu eben izena, eta, bueno, gu gerotxo sartu ginen. Eta, bueno, funtzez hori, bueno, Bai, dokumental bat da, ez? Luis Jack egin zuen dokumental bat Gasteizen gertatutako istilu batzuen harira. 1976an. Hori da. Martxoak irukoak. Hori da. Eta, bueno, oso gazte dokumentala eta hartu genuen izena baimenik eskatu gabe, baina, bai. Inor reklamazio horik eta ez dizu egin. Begira, oraintxe begira jarrita, Pampi ladoi alde batetik, revolta permanenteko mutilak bestetik, Euskal Herriko bi puntak lotu ditugu. Azkain ingurua, Barakaldo ingurua. Horregatik, behin ja hemen zaudetela aprobetxatuz, fusio bat ere egin nahi genuke. Geure proposamena, musika tresnatzat hartuta noski, ze hori da zuek komunean duzuen tresna ez da, musika bera, eperrak kantua fusionatuko dugu Pampiren eta revoltaren estiloetan, norberak bere terrenora eman dezala. Hausartuko zarete? Ni animatzen naz, bai. Bai? Letra, bueno, badakit. A ver, kontua da, nik ipargalden egiten den hori, agian ez dakit. Pampi, zuk ere... Eperra elkarrekin. Bai, hori da. Zuk hasiko zera besten eta gero... Bai. Nik sartuko naz... Nik rapa ez zuk, Pampi gabera edo eperrak betikoa, guk ezautzen dugu, ez da? Pampi hasiko. Eperrak badititzen bere biegalak, bai eta burgainin kokar da heger bat. Zuk ere balin bazunu gaztetarsun eger bat, neskatilen gogatzeko bilo hori polit bat. Zuk ere balin bazindu gaztetarsun eder bat, neskatilen gogatzeko bilo hori polit bat. Euskal Herriko bi muturrak eta bi belaunaldi eta politia geratu zaizue.